Eta gaurko izarra den beste osagai honekin, tartariar saltxakin, kontatzeko hor, pixkat jatorri ikusten edo arakatzen hasten baldin bazate, askok lotzen duen Mongoliako tartaroekin, ez? Beraiek sortutakoa edo, beraien hartutako errezeta badela, baino ez dakit guztiz hau hola sinistu daiteken edo hartu daiteken, zeren eta saltxa honen oinarri zein da, zigor? Mahonesa. Mahonesa, eta mahonesa nungoa da? Tartariarrena da edo? Ez, maoikoa. Hoxe. Menorka. Horti joan behar da. Bide horri zeitu bartzaio edo jarraitu bartzaio, pixkat ikusteko edo Frantzian asko bultzatu izan bada edo inbada saltxau ere jatorrie hor daukela Menorkan eta frantziarrak ara joan dakoan saltxau gustatu, beraien gana eraman, eskuratu eta nasi zizkiotela honako osagai hauek batipat itxeko estek tartar. Gaur egun saltxa honekin ez da zerbitzatzen, hori lehenagokoa zen. Baina oinarraietan, estek tartariar saltza gehiago egiten da barazkekin eta arraiekin. Bai, baina, oida, gure ikuslek badaki zer den estek tartar? Estek da... Hori da, zer da, indukzioa izorratzen zaizunean eta txuleta erbat oskai ondoko zunean, aragia jateko modu errexena. Eta labea tope beteta daukezunean. Eta labea tope beteta daukezunean. Betxo, azalorea usaik ez izateko hartu, horrela loretan moztu, holako katilu batetan sartu, oliba olio txorrota bat, piperra utz pixkat, nahi zuen espezia bota, ondo nazi, eta labera, 180 gradutan, ordu erdian, egin da, eta usaik batez. Oso idei, no? Estik tartarra azkenean, txorien egin izan ditugu bat egon bat, beste, izokinakin behiten da, izokin tartarra azkenean da, aragia laukitan moztuta, txiki-txiki, eskuakin, labanakin hori garrantzitsua da, estik tartarra iteko momentuan moztu behar da aragia eta labanakin moztu behar da. Ez du balio xehetutakoa makinakoaz. Labanakin aragi onak izan behar dute, azpizuna, txuleta, eta ero horri botatzen zaizkio osagai ezberdinak. Arrautza gorringoa normalean, gero barazki batzuk, soja saltza pixka bat, eta gero molde batean jartzen da, batzuk arrautza gorringoa gero gainean jartzen diote, letxua pixka eta aldamenean, baina aragi gordina, eta hemen norekin ingenuen? Imanol Agirrerekin. Horatzen diz. Duela 5 urte, 6 urte. Zu ja jaioa zinen ordu? Hortxe, txupetea uzten. Hortxe, ez?